Iberlandan dago tren geltokia, adibidez, eta baita ere Uribarrikoak herrira pasatzeko ere Iberlandatik pasatzen dira. Orduan, jente asko mugitzen da oinez, oztono urbano bihurtu behar dugula guzti hori, hor abiadurak oso mugatu behar Moteldu dira, garela, bai. eta guztiz konbibentzia amable bat eta lasai bat egin behar dela. Bueno, alde batetik tren geltokitik irtetzen zen espaloia oso Estua. zuzenean errepidera irtetzen zen, hori luzatuko dugu espaloi hori, baina gero momentu batetik aurrera, ze hor daukagu enbudo bat esateko autopistaren zubian, eta horri momentuz epe laburrera ezin da konpondu arazo hori, eta horregatik espaloi hori amaitzen denetik aurrera, izango da espazio bat, elkar trukatu edo elkarrekin bizi beharko dutela oinezkoak eta besteak. Gero beste alde batetik argiteri berria sartuko dugu, hasi Berlandan da Uribarriraino, Mhm. bueno, horrek egiten zuen falta, argiteria ja oso obsoleto zegoen,